luzera, zer moduz idazki? Zer moduz, oso ondo? Izan dugu ez behartxo bat, dena den, Ez da ezer larri izan azkenerako, baina bai, saiatu dira miluzeko zakua lapurtzen, saiatu dira. Bai, kopurua gora eta gora, eta hemen daukagu, hemen Miramonen... Betiko lekuen dago, ez da? Hori da, ez dugu esango zehazki non, baina hemen dago zakua gordeta, orain arte segurtasun, neurritxo batzuk, kamera batzuk eta izan ditugu, baina esan bezala kopurua gora eta gora ari denez, baina lapurrak ere interesatzen horregatik erabaki dugu, segurtasun neurri horiek pixka bat zorroztea. Urduritzen abile. Lasai, ze asmatu dugu sistema, orain arte kamera jarrita geneuzkan, orain zakuaren parean dago pantalla bat, eta pantalla horretan etengabe ikus daiteke ETV-ko Gabon kantetako saioa, baina txirrindularien zatia bakarrik. Etengabe txirrindulariak ator, mut, ez da inor arrimatuko, lasai. Datozela gure lehiakia, emezez! Zabarra! Gutxiotan dika, zuaiz eta zuai, nahiataren ere badatoz. Kantuan eta dantzan, alde batera eta bestera, txirrindulariek duten graziaz. Zuek ere ari zarete, usue endika, besarka bat txirrindulariek. Txalo bero bat txirrindulariek. Aurrena egurra eta gero ukendutxo bat. Zuek ere ari zarete lapurreta egin nahian nola bait? Hori nintzen aitortzeko orain, guere saiatzen gara, Bai, ez da? baina oraingo zarrakastarik. Badakizu joan dagoen kordeta? Ja, orain jendika pasillo guztien, jaunda jabezaretelako, ja, Miramungo pastiluetan. Nahiago dugu, ongi merezita irabazita. Hori, ondo. Legezko bidea, gurra. Iretet importa ze bidera bili, Ja, usuek nahi duzakua eta listo. Amasei saio gurean. Amasei! Amasei saio! Usue eta edika. Txantrean segulako arrasto utziko baitu miluzen, Zuen ibilbideak. 2.425 euro irabazita. Eta asko gozatu da orain arteko. Oso pozik, oso pozik. Esango denuke helburuak ja beteta ditugula? Ez. Zakua lapurtzea. Ados, zakua irabazi arte asmoa, hementxe jarraita izango, ez da? Iara den, bai. Gaur akaso? Iara den. Inspiratuta etorri zarete, ala sumatu duzue, bai? Zu bai? Ni ere bai orduan. Bueno, bakutxatu da ella inspirazio hori, eta zorte hon animo bikote. Eskerrik asko. Ongi etorri, zemuz mutilek, zuaiz eta xuban, ongi etorri. Bai. Hirugarren eguna, zuaiz? Bai. Zuentzat. Eta zemuz intentziarekin gatoz, xuban, lapurreta, lehiaketa ona egin... Lehiaketa ona. Lehiarako prest, zatozien. Bueno, gogoratuko dugu, kuadrilako lagunak. Hoi da. Kuadrilako kamisetakin etorri gara. Kuadrilako kamisetakin, bai, ikusten abil. Etzekiu. Hoi da, etzekiu. Ez aldakizue. Ez genekin ze izen jarri eta etzekiu. Ados. Galderak bai, Antxon. Galderak. Zemi luzen zakua irabazeko, etzekiu esateak ez da. Ez ematezaria kuadrilen? 22. Guau! Hor pare bat daude. Nortzuk? Lehenengo jarakuek? Bai, bi eta gero laun badre bai. Eta bat da, miluzeko asierren anaia, Hoi da. kroketak egin zizkigun asierren anaia. Antzalako zui, Txalo beroan asierren eta bere anaiari. Ze endogamikoa dena, Zer da hau, ongi etorri. Ondo, zuaitz gogoratuko dugu albaitaritza ikasten, Zaragozan, eta oso ondo doala, eta posek zauzela, bizitzarekin. Bai. Oso ondo, Xuban ikusentzunezko komunikazioa ikasten, eta hemen zirrikitu danari begira, hemen geratu nahi duelako. Xubanek. Karrera bukatu eta ona zuzen. Hoi da. Bueno, badakizu, miluzeko atiek zabalik, baina horretarako pasia zeuek irabazi behar. Hau pasuek. Eta bigote berri bat gurean, nahi eta Arene Gabon eta ongi etorri zer moduz? Ondo. Nondi gatoz? Irurakoak zarete. Betidanik lagunak, baina nola elkartu zineten zuek txikitan? Gure gurasoengatik. Guraso kuadrilakoak. Polita hori, eta oporretara igual joan izan zarete garekin. Sondo. Azkenean erabaki duzuen arte, miluzera joan marra dukagu. Noren erabaki izan behar zehazki? Naia, nerea. Bai, Bai. Eta ze asmorekin gatoz naia? Irabaztekoa. Bai, Bai. Behin etorrita? Hombre, bai. Zer egingo dugu, ba? Gainontzean kurrikulumari edo erreparatuta, zuzenbidea ikasten naia? Bai. Ondo? Bagoaz etala gutxi. Ja, ari gara, pixkanaka. Presarik ez dago, eta? Haren ezu? Ni enpresaritza, abe. Enpresaritza. Bueno, ondo, orduan zuek badakizue zakua irabazizkero, nola inbertitu, lege aldetik ere ze kudeak eta eskatzen duen. Eta gainontzean, Arene musika zalea zu? Bai, asko. Instrumentu jolea? Bai, trikitixa. Trikitixa gotze duzu? Bai. Ados, badakizu hemen... Bueno, ja espaldi ez, baina... Ja, bueno, nahiarekin gero kontratu eta prestatuko dugu. 5. saiora iritsiz gero,
Miluzeko eskua interpretatu beharra dago. Ez dakit alkoten, baina. Bestela, ondo pasatzeko prest, bikote? Bai. Fenomeno, ba, animo eta zorte hon, Ez dakigu telesail bat den hau, danak irabazi arte, hemen egoteko gogoz datozelako. Hala dago. Irabazi arte Milu Zelaia! Asteragoaz, aurretik, zakua. Lapurtu nahi duten zakua. Tambortxu batzuk, ingozta zoia. Zakuan, 63.500 euro! Momentuz beteta! Bideoarekin, txirrindularien bideoarekin, eten Hori da, gabe. zainduta dago, Ondo. segurtasun punta-puntakoa esan bezala, horra inor ez da gerturatuko. Bai, Santi badau, zaintzen, Gure guardak ere hortxari gira lanean, jotazu, haze publikoa. Gaur, ea denak ondo zerrendatzen ditudan, publikoa. Ondarru, Anoeta, Irura, Bilabona, Zizurkil, eta Gabiriko lagunak. Eta beritxuko bat ere bai. Hau zuek! Aniztasuna nagusi. Papel barik buruz. Bai. Ona zara. Eta bereieko beak, Ona zara buruz. Hasiko gara, eurepe bai, onak horregaitik daude hemen, eta erakutsi nahi dute. Arrasto. Badakizu hemen intuizioak, asko laguntzen duela be bai. Usu handika. Hasiko gara, eta lehenengo taulako lehenengo arrastoa, batzuetan polemiko jartzen da. Arbitro. Partidua. Politika. Epa, ondo? Zenbat eta luzeago, hobe. Zerbait? Paso, bueno. Ba, zerbait. Debatea. Eta baita. Bilera. Bilera luziek, Mendira ere iristen da. Antena. Gurutzea. Polemika, ondo dago. Venga, hauena, sekretu bat, beti ez da gorria. Bandera. Armarria. Hotz. Paso. Txirrindularian oso laguna da. Beti ez da gorria, baina askotan bai. Paso, Kaskoa, bai. Ikurriña. Ez? Señalea. Patinak ere onartzen ditu. Patinak, txirrindulariak. Beti ez da gorria, baina askotan bai. Zenbat eta luzeago be, zer da? Bidea. Hasi dira besteak, zuek Oso osatu egin bero. behar. Bide txurra. Bide gorria. Hori bai! 50 puntu, Irurara. Bide gorririk bai, bertan? Iruran... Dena da, libre, ez? Bai. Denak elkarrekin aztuta. Bigarren taula. Zuaitz, Xuban, lehenengo arrastoa. Gehienak zuriskak dira. Argik. No, hasi gara. Lainoa. Odeiak. Ziurrenik ez duzu etxean aurkituko. Kea. Paso. Paso. Beharrezko neurriak hartuta sartu zaitez. Neurriak hartu. Zer? Iglua. Iglua. Hospitala. Bueno, Farmazia. ari gara, Venga, bai, esperimentuen lekuko da. Laborategia. Oso ondo, bai, hori bai. 70 puntu Zizurkil Bilabanara, emango dilak. Nahiarene, 3. taula, lehenengo arrastoa, zeu ikastiko zarete erantzuten, eta orain gure artean dago. Jendea. Hilabetea. Airea. Aztu egiten dugu, berak gu ez.
Denbora. Arnasa. Oso ondo! 90 puntu. Oso ondo! Eta sekulako arnasa, txantreara. Ondo, Zen erraza ba? Zea, lehenguan ikusi nuen azten zaigula arnasten ari garela etengabe, baina, bueno. Tarteka nahi gabe ere. Imintzioak ere askotan nahi gabe egiten dira. Edo oso nahita, eta esfortzuz. Kasunetan oso nahita, hartu leku hausu hendika, zuaitz eta xuban bestaldean, ia puntuak nahi gabe lortzen ditugun, denbora. Pentsatu ondo. Eta hasi. Begik, aserre. Betaurrekok. Antifaza. Ez. Lehen gertu hau. Laserra. Aurrez aurrekoa. Ez. Zer da? Begirada. Begirada, ados, nolakoa? Begirada, aserretxua. Aserrez? Aserre... Desafiagarria, lehiakorra. Beste bat. Txirrindula. Txirrindua. Martxa, kotxea. Bai, nongue. Motoa. Itxasekitziko motoa. Itxas motoa. Uretako motoa. Hori motoa. Elizan, apaiza eta monagioa. Nor da? Aita santua eta... Aita santua? Eta monagioa. Eta fana. Aita santua? Argazki ateatzen fanakin. Fana aita santuakin argazki ateatzen. Selfie bat aita santuarekin, oso ondo. Venga, bat falta. Begirada, ze begirada? Lehiakorra, begirada... Antifaza. Makurra, aserre. Ez. Begirada... Gorroto begirada. Hartu lekuen. Ze berba, gorroto. Gorrotoa. Pentsazoi inoiz, bat gorrotatzen asko da. Ba, tarteka... Tarteka segundu baten. Bai, hori. Gero ez. Ari nintzen pentsatzen, usuek begirada atsegina du. Saiatu da gorroto begirada jartzen, baina aserrera iritsi gara asko gota. Asko maite duenak asko gorroto du, ez? Hori da. Tontuz. Zer zabiltzi, tiki-tiki? Bai, ez da? 2 puntu! Goitzen da xuban, zuek ere, gorputza azitzeko gogotxu. Hartu balekua mesedez, eta irurarrak nahi arene bestaldean, asmatzaile lanetan, bota proposamenak, eskak, demora. Txarode? Bai. Guazen? Lo da ona, pijama, Lozakua. Sugea. txitxarea. Zer da hori? Olatua. Ados. Non daude olatuak? Itxason. Ados, itxasoan. Manta. Itxasoko manta. Itxasoko manta. Manta. Gero, venga, gerorako. Eizta. Gezia. Arkua. Zertan ari da, geziekin? Eizatzen. Ados, non? Bason. Lehen gizakia. Indioa. Indioa mendian eizatzen. Venga, basoa ez, handiagoa, venga. Sabana. Venga, beste bat. Oiana. Bai. Ia, beste bat. Venga, nortzuk dira. Panderoa eta panderoa. Erromeria. Izenak. Pantxoa eta peio. Ez. Tapia eta leturia. Bai. Venga, bestiek, ari. Bizikoa? Mantarraia. Bai, eta bigarrena? Indioa oianean eizatzen. Bai. Geziekin, oso. Bai. Hau, autoekin ere gertatzen da, errekonozimendu buelta bat aurrena, eta gero, bata bestearen atzetik. Ondo dago? Danak, 60, haupa! Ikusi dugu, nahi garen eia piztari neurri hartu diogu, orain imintzio gile zuek, Hartu lekua, mesedez, txantrearrak bestaldean, sekulako eskarmentu daute hauek, beraz. Aterako da zerbait hemenik ere. Debora. Ikusi aukerak, eta banaketak egin neskak. Eta guazen? Dantzaria da. Klake. Bai? Bueno, flamenku zan, baina bai, klake. Instrumento bat da? Ez, edateko zerbait. Vale, edateko zerbait eta kantinplora. ura kantinplora. Oso ondo. Igerilariak. Sinkronizada egiten. Igerik eta sinkronizatuta. Oso ondo. Oso ondo. Umetakoarek eskursinuk kantinplora berde... Bai, metalezko eta kanpoti fundatxo forru batekin. eblan musgo antzeko esana, ederto. Nahiak eta renek guk horrelakorik ez. Ja, botile termikoe, ja, zuzenien. Ondo. Klakea ere, bueno, zure estiloan. Bueno, apurtxue flamenko, baina klakea asmatu dugu. Ei, danak, bikain. 60. Zora garri.
Ba, dantzan jarraituko dugu, baina astintzeko orain burua izango da. Hieroglifikoak. Usu handika. Lehenengoa. Denpora. Ze ordu da? Nor da? Ez da, Tomas, ez. Ez. Ordu bat, ordu biak, hiruak, lauak, bostak, sei, ezakit. Puntuan, ezakit. Hala ere, puntuan ez, zer ikusten da? Terdiak. Terdietan, ordu terdiak. Erdi terdiak. Gartxotun zain. Gaua. Izen artistikoa, eta erdia ikusten da, gau izen artistikoa, eta orduen gauerdia. Baina saiakera oso ondo egin da. Ondo. Erdia, ordu biterdia, erdia. Ondo. Saiatu atirako data, Bigarren gonak. Bigarren hieroglifikoa, hau pasuek, denpora. Labetik atera dut. Empa... Bai. Empanada. Bai, indika, oso ondo. Eletran, pa, mutxo hori ikusten dugu. Enpa, nadal, elekenduta, nada. Empanada, oso ondo. Empanada gutxi hemen, oso erne. Biak ere. 50 puntu txantreara. Ba, egiz empanadak egiten? Jaten dakit, oso ondo. Egin, segura ez dut egin? Ona zara zu, egiten? Bai, zaila ez izango. Probatuko dugu, eta ekarriko dugu ona. Zuek xuban? Empanada batzuko lan atunenak eta. Ni oso gaizki. Oso gaizki xuban sukaldean. Jaten oso ondo. Hoi da, jaten ondo. Zuek sukaldean ondo, Animalia senatu, gero. Probatu eta prestatu. Xuban eta ni lagun handi. Bai, ez da? Hartu eta beti afaltzen datora, bai. Hau pasuek, Bai. lehenengoa, denpora. Ez jarri bere, Ez jarri. Azalean. ez, bueno, izan bat auka. Jarraitu egingo dugu, zer egiten du bestiek, bigarrenak. Amen. Bale, amen badara entzun Amen, ezatik. ean. Bai, amenean bada. Jarri bere. Aldamenean. Bai. Oso ondo, alz. Bueno, estralurtarra da. Pampina ez una izaten bai, estralurtar bata, alz, efe hori, degaitxek aldatu, ald. Amen, apaisak eta ean, aldamenean. Geruz asko, Oso ondo. Bale, bigarren hieroglifiko hau pasuek, denpora. Noiz gara elkartzekoak? Arratxean. Bale. Arraren zeinua eta txere gara arratxean, oso ondo. Sukaldean nahi xuban, hieroglifikotan bai, Bai, hieroglifiko bai. Puntu, oso ondo. Nahiatarene, azkar, jarriko dugu, makinaria martxan eta ia asmatzea ditugun. Hau pasuek, lehenengoa, denpora. Egun guztia pasatzen du. Zu, si, Si, badara antzunen zati, zu, bestera batera. garzuka. Egun zia pasatzen du, Gar, osatu eta jarraitu, irakurri dana. Garrasika. Bai. Hori bai. Zuaren garra, kasu honetan, garra, sinota eta kakaren erdiaka. Garrasika, oso ondo. Musika lagun, earrene. Bai. Solfeo bat ondo errepasatuta. Bale, oso ondo, bigarren hieroglifiko bat denpora. Margolan honetan nabaritzen da. Sim, Bai, zer da? Metroa. Bale, egin ariketa? Simetria. Oso ondo. Sim txartela, sim eta metroa, o eta i hori ordezkatuta metria, simetria, oso ondo. Gaur eritxita, etxean bezala, ja, bai. Bitik bi, puntu, opa irura. Eta aurrera egin aurretik inazki zazpikitxo bat, eneko iraztortzak bidali digu, erosketak egitera joan da, eta topatu dalako kartel bat. Askotan esaten da ez da, gabonak geroz eta lehenago azten direla. Bai. Roiak salgaia noiz jartzen dituzten. Bueno, bukatu geroz eta beranduago ere bai antza, El Corte Inglesen kartelak baitio. El Corte Ingles txartelarekin oso erraza da Gabonetako aurrera. Zer da, Gabonetako aurrera? Bueno, gazteleraz irakurrita dio, el anticipo de Navidad. Erosketak egiteko aurrera kina eskatzea edo. Baina geratu zaia aldarrikapen modura, ez da? Gabonetako aurrera. Orduan, bukatuko dira otxaldean, azaroan hasi, bueno, jende askok behar ditu animoak, bai, Gabonetan. Animo denoi! Eneko, eskerrik asko bidaztea datik. Aurrera, pasara! Eta haze erronka orain, ze aipatu bezala gaur publiko anitza dugu oso, Ondarru, Berritxu, Zizurkil, Bilabona, Irura, Anoeta, aztu dut zerbait, Gabiria ere bai. Bueno, denok elkartuko dituzue ahotsak, abez batza osatuta miluzeko eskua abeztako. Bai, ez da. Presta dute? Bai, venga. Ea ba, bat, bi, ta hiru.
Mi luzeko esku. Oso ondo. Hau bazuek! Ondo, Harri. Ez da entzut esan ondo, baina oso ondo entonatuta. Bai. Oso ondo. Zora, Harri. Urrenguen ja aterako dugu. Ez ala, usu hendika. Oso ongi. Gusto ematen du horrela, lanean asteak, Gospela ematen du. Gospela. Hasi ba lanean, bikote. Binakako txapelketa hasi aurretik. Ja, pilota kontuak. Ze animalia da? Puma, jaguarra, katua edo pantera. Puma. Oso ondo. Bueno, nik askatuko nuke barra, nire etxepeko kato gozetiak igual egiten du. Bai, ez da. Puma bilakatzen da. Bai. Baina Puma oso ondo. Abatere agertu da. Ze lurraldetan zaude, Orozkoma zaude. Bizkaian. Bai, ez da. Hau gera beharrik ere, ja. Oso ondo. Erre batzuk? Eta segi lanean. Zenbat biztanle ditu New Yorkek? 8-10 milioi artean, 11-13 artean, 14-16, 17-19 milioi artean. 14-16 artean. 8-10. Oso ondo. Gehiago zago nuke, bitu? Gutxitan ez zuten da, no? Aspaldiko eta horrelakorik. Baina zerra, New York, zerra. Musika! Hau ezin da dantzatu, Beethovenen zenbagarren sinfonia da, 3. 4. 7. edo 9. 9. Oso ondo. Taleak? Ez, baina famosoena, etzen 9. eta etzen famosona. Bueno, hori besta Behatzi bakarra. famosue, bosbe bai, oso ondo. Binakako txapelketa hasi aurretik, segi egingo dugu. Nola esaten da gogaikarria, goierrin, etea, elea, efea edo esea? Bai? Elea. Argazikoak gogaikarria, Hobe, azpaldiko! Jode, berriro hemen. Gure elea. Azalpena ere nahi baduzue, begira, antxontelleria delako batek egindako albiste faltsu bat. Ez que zerrei ez da Bai, bengo. faltsuak, normalean gehiago, estimatzen ditut, bai. Usu Emika, aurrera. Zei perretxiko mota da? Gorringoa, barrengorria, elurbola edo kuleto kontuz faltsua. Barrengorria. Bai? Gorringoa. Regotea 3. Kuleto faltsua. Oso ondo, albistea faltsua, perretxikoa ere bai. Te. Askatu nahi duzue? Goiz oraindik. Ez. Aurrera ba. Txantreara berriz. Zein da trenean, Zarauztik Donostiara bidean dagoen 4. geltokia? Usurbil, Lugaritz, Añorga, Errekalde. 4, Zakit, Lugaritz. Venga, goz. Venga. Añorga. Ondo. Oso ondo. Eta zerbait ikusi duen dikak? Ustez bai. Ia ba? Pilotariak euren bikotekidea gurasoei aurkezten. Oso ondo! Oso ondo. Komodina. Oso ondo! Bueno, ona, badauka bere Bai, hau grazia. irratia mota genuen, ondo lehokela, binakakoa hasi aurretik, hori. Jakak bere atzelaria, etorri etxera mesedez, gurasoak bin muixu, eta gero ia kantxara. Ondo. Baina gauzak ondo egin da. Bale, ondo. Zuaitz, Xuban, aurkezpenak egin da zuek etxien, gurasoei alkarre... Aspaldi. Bai, aspalditik, ja. Ederto, aurkezpenak egin da, lanerako prest. Hau pazuek, bigarren eskua, iausten diegun, puntuei komodinari eta bar, gauzak ez dira zerutik erortzen dio.
Nola esaten da arrotasunez mutrikun? Galanix, andanix, arranix, txulonix. Garanix. Oso da? Eta Galanix esan da polita ba, ematen du Galanix. zinemako pertsonai bat edo. Ondo? Ondo bikote. I. Hollywoodeko zein aktore da argazkikoa? Meryl Streep, Julia Roberts, Sally Field, Emma Stone. Emma Stone. Julia Roberts. Oso ondo. Balakantza? Bera da. Z. Oso ondo? Zein abesti jotzen saiatzen ari da gure truta jotzailea? Hor dago. My Way, Tears in Heaven, Imagine, Bohemian Rhapsody. Imagine. Errotea, My Way. errotea. Ez, tankerarik ez, Bohemian Rhapsody. Mama. Ai, hori da. Very bohemian, Oso ondo. kasunetan. Bai. Nola du izena Guggenheimen dagoen eskultura honek? Denbora eta materia, denboraren materia, materiaren denbora, denbora eta bidea. Denboraren materia. Opa zuek. Oso ondo. O. Beste galdera bat? Beste galdera bat? Ah, bai. Ze gozoki erabili zuen dupla musika taldeak abestien QR-a bertan jartzeko? Piruleta, txokolatina, txiklea, txupatxusa. Piruleta. Txupa-txupsa. Txupatxus bat, izan zen. Duplatxusa esan zioten. A. Askatzeko aukera? Irura? Ez. Ez. Entzun hau. Ze talderen abestia da? Abia, Lumi, Xoriñoa, Kaiolan, Borla. Abia. Ondo. Txen. R. Espalak musika taldearen zu izan kantuaren. Zati bat, denboraren joanari buruzkoa. Saietoko gara eskatzen? Txen. Bikote? Bai? Urrengoa. Bai, Ez? urrengoa. Ze koloretakoak dira lur honetako galtzada-harriak. Grisak, beltzak, berdeak, gorriak. Zoetxu ban? Grisak. Errotea. Bai, baina... Gorria. Berdek. Beste rebote bat. Gorriak. Ondo. Eskatzeko aukera. Eta D, agertu da. Saiatuko gara. Esan. Bizitza bizi ordez, bizi gara itxaroten. Bizitza, bizi ordez. Haupa! Bizitza, itxaroten. Iraren komodina, oso dauzieten, eta? Zuek ere itxaroten, iruran. Komodin bat, noiz iritsiko? Bueno, hementxe aukera. Hauxe, hirugarren eskua. WhatsApp mezua erantzun gabe. Ni maite zintudan, gaur maitatzen zeitu, da zurere marina. Bai, hau inibidu. Holtzan. Holtzan batera gonbidatuko zaitzut. Ja ba. Bai. Hitz ezkutatu dugu Joselu Anaiak talderen kantuan gu dantzan ari ginen bitartean. Etzi beti bihar edo gero. Bihar. Da zurere marina. Bihar maiteko zaitu. Ba, Joselu. Bueno, bai gendun araian euren herrizen oso holtzan polit bat, Bai, ez da. Ikusgai nahiaren, Joselu Anaiak. Nahiaran. Aurrera ingo dugu? Bai. Nahiaren ez. Zer falta da Diego Velázquezen margolanean? Orrazia egoak, loreak, kuadroa. Egoak. Oso ondo. Ondo. Ene? Puntuak biltzen ari gara, segi. Eta musika.
Zenbat aldiz dio Rihannak, 3, 4, 5, 6, Umbrella. Bost. 6. Hori da. Jagertu da, ze ondo. Nahi arene. Nola esaten da intzirika, plentzian? Argaraka, ergaraka, orgaraka, irgirika. Argaraka. Errebotea. Ergaraka. Ondo? Berbabiz, intzirik politxe da. Baita ere. Bai, ederto. Oraindik askatzeko garaiz, ez da? Segi. Nola du izena, Zarauzko erraldoi honek? Pepe Kapasko, Pepe Kugulu, Pepe Txabillo edo Pepe Boni. Denak onak izenak egia esan. Pepe Txabillo. Zautzen zenuten? Imaginatu, bai, oso fana gara. Pepe Txabillo. WhatsApp. Mezua erantzun gabe. Esaldia askatu gabe oraindik. Probatu nahi duzue? Ez. Zenbat karaktere ditu munduko libururik luzeenak? 7 eta 8 milioi artean, 9, 10 artean, 11, 12, 13, 14 milioi artean. 9, 10 milioi artean. Oso ondo. Irakurrita, jaski? Da zein daba? Ezagit. Orain zalantza geratu zait. Lodia bai, Bai. Seguru. Usiren artikulu batek, zemat? Zemat karaktere? Espazioak barne, horri bateko balin bada 4.500. Oh, Lako zerbait. eta ze karaktere. Nahi arene, askatu nahi duzue? Txoin, Probatu, Bai, saiatuko gara. Gozen? Oso ondo. Momentuan erantzutea nahi duenak, deitu nazala. Zuzena da? Oso ondo! Eta markagailua, konela zein da zuzenaren aurretik. Adi, 450 puntuta 2 komodin txantrean, 380 komodinik ez, izurkin gehiagonan, 440 eta komodina 3an. Motile garrizkatu eta salto egin, amilegian bera puntuak lortzeko, ia zertatzen den. Usu hendika, uste zabantailarekin, iritsi zarete zein da zuzenara. Lehenengo erronda, zeuek erantzuten hasi, eta Alfred Hitchcocken filmak dira. Psikosia, Rebeka, errezelurratua, Asteroid City, ez ezagunak trenean, hilketa biribila, ona itxusia eta gaiztoa, txoriak, Arakiri, Leio begia, Bertigoa. Psikosia. Ezagun honetarikoa. Bertigoa. Suspentsezko filma, zona. Ondo. Txarto sartu da. Bai. Nahi, arene. Hilketa biribila. Grace Kelly, zoragarria. Usu handika. Leio begia. Grace Kelly hemen ere. James Stewart egaz, legiati begira. Arakiri. Filma hau Masaki Kobayashik zuzendu zuen. Zuaitz, Xuban errondatik kanpo... Nahi atarene. Errezelurratua. Paul Newman eta Julie Andrews aktore. Txoriak. Oso irudi ezagunak, film honek emandakoak. Tippi Hedren... Guai dau pelikulori. Bita bi. Nahi arene. Ez ezagunak trenean. Zuzen hau ere? Komodina. Noski. Komodina erabileko dugu. Eta Rebeka erakutsi du komodinak. Abantaila oso aprobetxatuta, usueten dika. Zuaitz, Xuban, aukera tauz. Bigarren errondan, Alaitz eta Maider nabestiak dira.
Ez da erresa, iluntzean, txanpon baten truke, amets bat ispilu aurrean, mila galdera, atxutxale, iesa, auskalo, kalambreak, zuretzako hitz ederrak. Txanpon baten truke. Osondo. Iluntzean. Maixa eta isiarrena da. Iluntzean uraren ertzean. Bai. Amets bat. Amets bat. Ez izkoa, sondo. Zuaitz, xuban. Alaitz eta maiderrena besti bat. Ispilu aurrean. Ispilu aurreko izlana. Tina irudana. Ondo? Xuban dika. Auskalo. Albumari izena eman ziona. Zuaitz, xuban. Zuretzako hitz ederrak. Zuretzako hitz ederrak. Peire manza. Taldearena. Xuban dika. Mila galdera. Ai, mila galdera. Erantzuna Zer ingo dugu? eman ondo? Jarraitu. Edo planto egin, edo zeduk ikusi. Jarraituko dugu. Venga. Ez da erresa, Zu deskartea jokatu dutela hauek. atxutxale, Atxutxale. iesa. Izan ere, kalambreak. Gozate girena. Gozate girena. Beste euna berroita martxa Andreara. Bortxe daukagu lehia estu hori, bit hirugarren taldien artien. Atxutxale zion kantuak. Zuaitxuan, atxutxale, Hirugarren errondak erabakiko du guztia, abantaila, neskak, zegoena, eutxi. Agustin, Zubikarai, beka irabazti dute. Patxi Zubizarretak, Mikel Alvarezek, Lander Garrok, Miren Gorrotxategik, Idoia Garzezek, Kirmen Uribek, Jasone Osorok, Irate Jimenezek, Jon Urdapiletak, Pilar Rintxaustik, Alberto Ladronek. Irati Jimenez. Bat bi Manchester eleberriarekin. Patxi Zubizarretak. Gau Otxoa lanarekin. Jasone Osoro. Amabietan Bermuta eleberriarekin kasu honetan. Oso ondo dau, liburue. Naia, Arene. Lander Garro. Faith lanarekin. Ba, oso ondo dau, liburue. Barcelonan, bere ibilera. Mikel Alvarezek. Euskalia. Mundiala, Euskalia. Zuaitz Xuban. Kirmen Uribe. Ez du, beka hau, irabazti. Naiarene, balasai erantzun. Bai, seguru zarete, Bota aukera bat. Komodoina aukazue baita ere. Baina bizko horre, ez dago presiorik. Komodina. Ba, adibidez. Miren Gorrotxategi, 33 ezkil eleberria. Oso novelona. Jon Urdapileta. Komodoina bazen duten. Bueno, arriskatuta. Donostian jaietako piano jole gazte ospetsua da. Naiarene. Vale. Zuk esan emazu. Ba, Pilar Inzausti. Albistegitako kazetaria. ETV-en. Ba, markagailuak onela geratu dira. Zazpireunda berrogota marru Xubek eta Endikak. 380 Zuaitzek eta Xubanek. Naiarene 240 puntu. Esan dugu, ba, atxutxale saiatu gara, Zuaitz Xuban, hortzak ondo ez dut aurrera egiten. Bai. Baina kale egin dugu, 3. saioa eta hauxe azkena. 3 saioko ibilbide oso polita dena, ez da? Bai. Gustora aritu zareten? Oso. Gusta. Bai, pena bat aipatzekotan, dirutxorik eta ez dugula eramango etxera. Lehengon sokatira ez genuen nahi indazutenen finala. Bueno, baina kontuz, ze zabaldu da negozio bide berri bat Xubanek eroglifikotarako duen apunte sorta. Hombre, datozen lehiakidei. nahi dunak idazteko nahi. Hori da. Gizun bidez eta Hortik egingo dugu da baiketak. negozioa. Esango dugu, Zuaitz, Xuban, 3 egun bakarrik, asko da, baina ez da horrenbeste bez, eta 3 egunetan guk zuek horrenbeste maitatzeko zeozer eukiko zuie. Zeozer eukiko zuie, plazer bat izan dalako zuek. Segi horrekiko eta de mila esker. Haupa zuek!
Final aurrekotan gara miluzen Uxu eta Endika batetik. Ondo, Ondo. Iruñekoak izateko, bereziki. Gogora ekarriko dugu hori. Naia, Arene, irurakoak izateko primera zuek ere. Bai. Ondo, Gaur iritsi eta aurrera. Bai. Pozik? Bai, oso. Ondo, orain Erne, Bai. Sokatira dator. Bakizu, honek oso bizkor funtzionatzen duela alde batera eta bestera. Puntu gutxiagorekin sailkatuta zuek erantzuten lehenak. Beraz, bibikotek hartu lekua, sokatira dagoaz. Denbora! Norena da, gure bide galduak kantua. Paso. Benito Lertxundirena, ze lurraldeetako albisteak ematen ditu euskaraz aleak. Gipuzkoa. Arabakoak, abenduko ze egun da voluntariotzaren nazioarteko eguna. 24. 5. Gorputzeko zein ataletan dago karpo ezurtaldea. Bizkarren. Eskumuturrean, ze kiroletan arizagatik da ezaguna Felipe Uriarte. Arraun. Mendian, jarraitu Mikel Urdaganien kanta izenetatik idazten dizut, azken aldian bezala. Naia eta Arene. Bueno, ondo, azkar. Gertatu izan da, Sokatira azkarra. Bai. Bueno, ze moduz estrenaldia miluzen? Ondo. Ondo, Gero neskak. sokatira da harrera oso gaiztoko proba, kasu batzutan gertatu izan da. Bueno, baina leku hartu dugu. Bai, iritsi, selkatu, Bai. lehenengo helburutsuek beteta, eturrengo miluzen. Beste aukera bat, Apa, irura! aukazue. Txantrearrak, nagusi, beste behin. Uxu Endika, nekatuta sokatirari aurre egin behar izan da. Ez gaur ez dut. Bueno. Galdera bat bera erantzun eta aurrera egin dugu. Nik ezakite erantzunen nuken ongi baten bate, oza. Bueno, baina finalean zarete. Eta erantzunak orain emango dituzue, zakuaren truke gainera, Etuko gara. Zema galdera, diru horrekin zer egin esaterako. Erne, gaur jokoan ditugu, 63.000 eta 500 euro. Wow! Diru asko, zakuan, jende asko publikoan, leku askotatik, Kabiritik, Ormaizegitik, Txaloeradenei, Ondarrutik, Berritxutik, Anoeta Irura, Bilagona, Zizurkil, bazuek. 63.500 kontu, zemetik aurrera ez dakigulako zenbatzen bez. Arazo bat izango dugu, Galdu. Galdu ingo gara. Txeku behi esan gurekin bat egiteko momentua dela adidanok, telefonoek atara. Ez galdu, hori da. Bai, eta gurekin aplikazioarekin bat egiteko unean. Uxu Endika, basarie kontemplatibuek, paisaia, zerua, txoriak. Bai. Uxue bai. Bai, zergaitik ez. Hostia. Txorizaliek, zaria? Esate baterako? Miopea naiz, orduan. Begiratzen dut, baina zer ikusten dudan. Gustatu bai, baina ez oso dakizu zeintzu poetikoa da, diren, oso poetikoa da txorien kontu hau. Bueno, esango dugu, Urdaibai Bird Center badau Urdaibai inguruen horrelako, txoriak eta hegaztiak eta migrazioak eta ikusteko leku bat. Bertako arduraduna da, Edorta Unamuno, Edorta zoragarria da, beti eskuz zabalik hartzen gaitu, danok eta beraren laguntzarekin egin dugu taula, eskerrik asko, eta joan bisitan. Uxu Endika, sorte hon, non, Esker. Euskal Herrira datozen hegazti migratzaileak dira. Hegazti migratzaileak dira, eta Euskal Herrira datozenak. Denbora. Txepetxa. Txolarrea. Enara. Arrano arrantzalea. Sorbeltza. Antzara arrunta. Kukua. Moko zabala. Birigarro txikia. Mika. Laizen albatrosa. Egiaztatu egingo dugu. Seiakatz. Minutu batetik bera. Aldaketak azkar egin, beste bi egiaztapen dituzuen. Sortzi, akatz.
Ama, 3 segundo, 3 aldaketa horiek egiteko. Hegazti migratzaileak behar ditugu. Bai? Euskal Herria datozenak. Txepetxe. Uxuetan dika. Bakoitzak bere estrategia. Nik ez dut estrategia. Bueno, batek estrategia. Uxuetan dika egin dugu, ariketa, eta urrezko galdera. Sakurako bidean kokatuta. Pisu gutxien duten biak dira. Denbora. Hori da, jakin nahi duguna. Bai. Zamuz. Ikusi duzue. Akatsak kenduta, bueno, buelta eman da. Ez? So galduta. Enara, Baiezko eremuan utzi dugu. Milaka kilometro egiten dituen txoria da. Uda gurean eta negua Afrikan igarotzen duena, zuzen. Arrano arrantzalea, Baiezko eremuan. Hegazti migratzailea, eta oso famatua, Urdaibai Bird Centerren bertan. Berreskurapen proiektu bat egon zalako gogoratzen zarie? Zelan arrano arrantzale batzuk iritsi ziren, kume batzukaz gero kumak hil ziren, baina hor egon ziren zoragarria izan zen. Jarraipena zuzenien 24 ordutan egiten zen kamera batekin, dan egon ginen begira. Sorbeltza, Baiezko eremuan, zuzena da? Eta datu bat, ia urteko 375 egunak lurra ukitu gabe igarotzen duen hegaztia da. Txepetxa, Ezezko eremuan, zuzena da? Sedentarioa baita, Euskal Herrian. Inora joan gabe, hemen bertan. Mika Ezezko eremuan, zuzena da? Sedentarioa, hau ere Euskal Herrian. Abeslaria. Hor baita ere, hori atzerrian, bai. Birigarro txekia, Baiezko eremuan. Migrazio momentu horretan ehiztariek asko preziatzen dutena, paseko birigarroa ere deitzen zaio. Kukua kantan entzun. Eta zakua irabazi? Bai, ia dirutsu edo gertu izan da. Kukua, Baiezko eremuan. Erantzun zuzena da? Migratzaile peto-petoa bai, eta Euskal Herrian ere goten dena. Txolarrea, Baiezko eremuan dugu. Bai? Txolarrea sedentarioa, Laisa albatrosa berriz, Ozeano Pazifikoan bizi den itxasegazti migratzaile handia da, baina ez da inoiz Euskal Herrian etortzen, edo Euskal Herria etortzen, eta hortik aurrera Antzara Arrunta eta Mokozabala biak Baiezko eremuan jarri behar genituen. Urrezko galdera, Jamaikakoan akats batzuk izan eta gero 175 euro, baina 1000 euro eskuratzeko aukera urrezko galderan erantzunarekin. Usu handika, pisu gutxien duten biak dira. Hori da galdetu duguna. Aukeren artean, Txepetxa diozue. Zuzena da? Oso ondo, Euskal Herriko hegaztirik txikienetakoa baita, 10 gramo inguruko pisuarekin. Txolarrea, 1000 euro, gorde dezake? Txolarreak. Ea, Zalantzak? ideiarik ez. Bai, zalantzak. Ilusia bai, Ilusio ere bai. Uxuetan dika 1000 euro jokoan, Txolarrea, zuzena da? Enara, 20 gramorekin. Uxuen dika! Baina beste 175 euro kabida, hala bai. Segi egak bikote, opatxan Andrea. Eskerrik asko etxeko guztiak horrego tierren, plazer bat, gaboro. Zuen kabietan sartzea. Agur!